Txorinetarrok, eguerdion eta ongi etorriak. Asteartea. Martitzona, alegia. Nau. Ze pasatu gatzu? Takit? Triste zauzala. Ez. Ez? Ez dakit. Ze pasatu gatzu? Asteartea gaur, takit, aldrez altzanu, ez dakit. Bai, bueno, hori Laizter pasako gatzu, ze gaur bi errezeta oso goxokin etorri gara. Ba, nire ez da ingozoa, horregatik. Janarixak dana konpontzen dauzela, ez? Ez dakit. Samosak, beti goxo. Samosak, bai, baina terreno berri batean sartu behar naiz, Patri. Olako errezeta normalean zuk ite dituzu, holan India aldera eta olakoak, eta ni beti tradizionalagoak, eta pixkat galduta nago, larri nago, ez dakit nola aterako zaidan samosa hauek. Gutxinaka joango gara. Bueno, ba, hauxe, samosa batzuk ingo ditut, lekaleekin eta beteak. Esan dezagun hau, bueno, ba, barazki veganoa ez da, ze proteina erabiliko dut, jogur saltza bat ingo dudalako, eta ero hemen bolako gazta fresko bat ero daukat. Baina bestela esan dezagun, errezeta barazki jalendako egokia dela, zapore biziekin, eta gero, bueno, saltza mina ingo du, olako, mangoa eta piper mina ondo ustartzen direla badakigu, ingen dituen izoskia hiegatik, eta hori eramango du saltza moduan. Hau lehena eta bigarrena, ba, olako krema berotza gozo bat, ez, Patri? Zuk triste zauzen, ez? Eta bakigu, tristurak konpontzen dauela, harima holan apurtxo bat berotzea, nik brokoli krema bat prestatuko zu. Berua goxo. Zer atera alda gaizki, lagunok? Ez errez, beraz, segi gurekin. Kipula zenaria eta baratxuria txiki-txiki moztu eta erregosten jarri. Jengibrea zuritu, hau ere txiki-txiki moztu eta bere erregostera. Kurri pasta gehitu, utzi pixkat erregosten, da ero ziazerbak eta lekalea gehituko ditu. Utzi kozinatzen eta botatzen duten ura lehortzen, eta gero gazta gehitu, menda fina, ondo birrindu, eta honekin samosak beteko ditu. Jogur saltzeiteko, jogurra, mango erdia, lima zukua birrindu, eta gero pipermin olioarekin gustuan jarri. Laberatu gure samosak eta zerbitzatu saltza min honekin. Bueno, ba, esan dakoa, lehenengo barazkiak txikitu, kipula, azenarioa, 3 baratxuri atal, 3 ziela, 3 zien, Patri, baina hau honekin batuta zegoen, holan bat bezala. Hori gertatzen da, hau honekin, 3. 3 palau. 3 palau, hori da. Eta, zigor, aldarte holan txarrian zauzenez, txiste batekin hasiko dugu gaurko. Txarrian ez, bueno, orduan okerra ora. Ez, obera. Venga, bota. Txiste bat. Bai, zuria da? Ez, noski eset. Nireak ez dira intxarrak. Samosak goze aldira? Zeba? Ez, beti beteta daudelako. Bai, ja, bukatu duzu txistari. Sartu barreak. Ze ona, Patri, oso ona, benetan. Bai, ez da? Bueno, samosak hori diez. Kenian, kultura dane daukogu olako mokadutxo batzuk beteta doi esena, guk hementxe empanadiak, holan egaluzia, pipergorrixa, arrautza, gozixa, tomatieta daukienak, grezialdian gehiago, brikoreakin gaur ingo ditugunak, igual ez dakit, feta gazta, da holakoak itzate dituzten antartian, eta Indian samosak, berda itxe dituzte olako ore batzuk, etxianen jakuak, irina, ura, legamia, eta aukitzen da bebe bai, martorri edo kumino hasiak, holan zaporia emoteko, kurri apurtxo bat, eta gero betegarrixa, normalean izaten da, barazki jalea, izaten da patata egozia, holan tradizionala, ilarrak, eta gero kumino pila bat. Beraz, gauza bat, benetan pixutxua da energia moto datzuna, azkenean hidrato pila bat emoto datzu. Patata egozia eta irina. Beraz, horrek, energia, egun osorako proteina ilar forman, kasunetan izango zen, proteina vegetala, eta egisa da horrek dela tradizionalak. Baina gero, samosa desberdinak existitzen diela, azkenean, sukaldaritzak hobetu eta errezeta asko sortu, da eskualde bakoitzak, itxeitxu bere samosak. Zigorrenak ez dakit ze eskualdetakoa dira, igual, trainakuak? Ez, antzutuzte alentzikakoak. Eta abesti bat daukarango, bueno, samosa bat zeukaten abesti bat, telebizio espainiarrean lehen, anuntzio bat. Las muñecas de samosa. Las muñecas de samosa. Ez que behitu, zelan ezagutzen dotzuten? Ja, manakixela txistian amaiera. Bai, es que buruan hori etorrite gaina. Las muñecas de samosa se dirigen al... Zan, hori... Nola geratzen, gero esaten duen jendeak.
iragarki telebistan ez dute zertako balio. Gezurra, zemak eratu zaizkiu, hiltzatuta hemen buruan. A ber, zuk norbait ikusten duzunean, normalean pailazo bat, zeren inguruko iragarki izango da telebistan agertzen denean. Hori, arropa garbitzeko da, jaboia da, ez? Eta alako gauzak oso, barneatuta egatu zaizkiu. Bueno, egia esan ezagiz eskualdetako da, Indiakoa da, badakigu azkenean, eta zuk esan duzuna. Bueno, India, ja irabazi dio Txinari, ez? Izan zen, biztanlerian, irabazi diola Txinari biztanlerian, orduan, bueno, normala da, hainbeste jentean artean, horren beste, sukaldariek ere pilo bat egongo dira, eta, bueno, ideia berriak izango dituzte, orduan. Etxo, estrenatu berri duten senarra, Indiara doia martxoan, lagunekin. Bertan iten da Holi, festivala dala holan koloriak botaten diela, da jaixetan eta doiazela, eta kuadriako bat han bizidanez. Eta Indiara, zein ez da juten, ni jaietan eta holan, jun izan gara batzutan, horra hartu, eta Bilboko Santo Tomasetara, Maritxuak, gero, Brasileko inauteriak, hori da, batzuk Tolosara joaten dira, baina, bueno. Eta gero, martxoan, bueno, euro badoiaz Indiara. Era Indian, honek, Holi garaian, dala, bertako jai oso nagusi bat, bertan samosak pila jaten dira. Zezkenean, da gauza bat, bueno, ontsi ikusiko zue, errezaiteko, betegarrixa segitxuan itzen duzu, eta gero, da bakarrik, bete eta frigitxu orduan, behin azitxa, kroketa bezala. Kroketak zein ikitxe ditxu 6 kroketa, ez? Ze, azkenean behatzotzu betegarrixak, itxera, berrogei, tamar, 60 kroketa, edo, samosa, hori da. Orduan, bertan, ez, jende asko biltzen dan jai horreitan, pila bat itxen dira. Eta, bueno, munduaren beste puntan egon da ere, merezidu araño jutea, zein ez da joate. Bakarrik hango probatzeko. Zeitzaki merkeak garbitzen dituzten, honen mutilak gaur egon etxetik egun batzuk hortik ateratzeko, Ez da itzaki txarra, lagun bat bisitatzea. Bai. Ez? Eta bere zintzan hona etorri. Zagik, galdetzea den, hori. Etorten da gabonetan, baina, bueno, Bai. Zio, bakitzu zein dan gure ametza? Zein? Baina, pila bat urte daroialan bizitzen da... Bizi izan da munduan zier, Alemanian, gero Indiara doia bueltan gure laguna. Eta, gudoko golan, esperantza apurtxo bat, bertako norbaitekin eskontzeko edo, eta holan, aitzaki aukitzeko, berriz bueltatzeko eskontza batera. Eskontza internazional bat, ez dakit. Guai egon bida. Ni kuadrian bida euskat kanpoan, bat Miami. Funda, Miami. Miami, estatu batuetan. Eta beste Ibon, Alemanian, artista, Ibon, eta bueno, Ibon izan da, iaz izan zen. 49 urtekin, aita izan zen berriro. Eta hango, emakumea, alemana. Bai? Eta bai, nien aizkun baina kuadriagoak, bera etortzen danen, nien aizkun alemani da. Bera etortzen da noizean behin, amari bisitatzera, orduan, deitzen duenez, hori. Baina kuadriagoak jontzien, oindal urtatzuk? Bisitan. No, joidal urtatzen, berroi urte bete zituzten ean, ostra, esaten hain, pentsatzen hain, aitzakia Iboneri bisita, eta maratoi bat izuten, olako zerbait, eta, bueno, handik egun batzuk, ibilizien batzuk. Hola nazten gara, ja, lehenko gunean, oindala, hori da, ja, 10 urte. Ez beratzi. Baina, bueno, pila bat. Bueno, oindala hilabete batzuk, eta bada aitzaki ona, iraiak 5ean ospatzen da Samosan egun, nazioarteko eguna, Samosana. Beraz, itzaki ona Indiara joateko, edo bestela, Euskal Herrian baditzugu jatetxe indiarrak oso onak. Nik Bilbon eta Donostien ezagute ditut, baina ziur Iruñan, Iparralden, Gasteizen badauzela. Gainera, nik gainera Bilbokoa ezagutzatena da. Merke-merkea, eura die jatorrak, eta janai dau goxo-goxoa. Bai. Bila bat gomendatzen doz, benetan merezi dauela. Patre, hoietan, ez jakindasunetik, izena, agertzen da, plateraren izena, ero zer daukan azalpen bat gutxi gora bera, ez? Beti agertzen da, izena eta gero azalpen txikitxo bat. Ze bestela jendean dako, jendeak ezagutza ditxu, samosak igual gero ezagutza ditxu, oi asko akurri da, tika masala da olakoak, baina, karo, igual ataratzen botzue, raita saltxa. Zer da raita saltxa?
Raita saltza, zeinek ez du esaltzen, ez ba? Raita saltza, zukingo dozunan, antzerakoa da, zigorrekontxe, lagunduko ditu honek samosak, jogur saltza batekin, eta raita saltza da, jogur saltza bat indiarra, itxen dela mendakin, txutni apurtxo batekin, eta bada, holan puntu gazikozo, azidoa, ez dakit, oso goxua da, eta bertako saltza bat, horrekin jaten dana, bebai, samosakan jaten die raita saltzakin edo saltza pikante batekin. Orduan zuk aukeratu zeike. Baina, karo, gauza asko dauz jatetxe baten, igual etzinula eskatuko. Orduan biozu, erreferentzia tekstuala, edo visuala, batzuk argazkia hori oso iko izatea. Eta horre bebai, holan dauki izena ez, Taj Mahal jatetxea, Indian Palace jatetxea. Txinatarra modun oso originala dira. Hori da. Arresia hundia jatetxea. Hemendik kanpora dauden euskal jatetxeen izenak ere asko izango dira, ez dakit nola di. Amama Juani, Lauburu jatetxea, Baserri jatetxea, Baserri behitu, Kupela, erolako matero erabiliko. Txotx jatetxea. Holakuek, azkenian topikora dano joten dugu, euskaldun bebai kanpora goi izenean, azkenian gu identifikatzeko bebai, ez? Esaten dugu, askotan, soia jatetxe txinatar batera eta gantxauzki, dragoiak eta dana garrainak, eta dekorazioa da oso berdina, baina eskanen euskal jatetxe batera soiz, daukiko dituzte bai, dantzarixak, lauburuak, pipertxorixeruak olan, argazkixa baserrin batena. Azkenean danok itxen dugu gurera jo, ez? Beraz, hortan bebai. Eta jogur saltzak desberdinak ditugu. Indian badau raita saltza, gero entxorienen hainbat alditan ein jogun zatzikia, saltza gresiarra, jogurra, berakatza, menda, eta limazuko apurtxo bat, olixua bebai. Holan saltzak jogurranak ezagutzen itxustu zu geixau? Jogurra marmeladakin oso goxua gatzen da. Gero marmeladakin, muslia apurtxo batekin. Gero zuk esmatutakoak, ez? Nik gustatzen gata batzutan jogur naturala, ziape apurtxo bat, olixua, belaur zaintxu batzuk, azkenean. Estiarekin oso ondo geratzen jogurta bebai. Gazigozo bat inaldugu, horrekin. Hori da. Soja saltzak eta gehituta, aukerak egia esan nahi dituzenak. Hori bai, jogur krematxu bat izatea garrantzitsua, eta hor aukeran nik egiten duan etxean da, hau da jogur normala, naturala betikoa. Nik jartzen duana da, sukaldeko sapi bat ero trapu baten gainean, eta gero gau guztia usten dut, eta betiko jogurra, eta krematxu hori. Da, hemen altara du, lau jogur naturaletatik, hau geratu zait. 125 dira, 125 gramo jogur bakoitza, kilo erditik, 250, erdia atara du, beste dena ura da. Eta krematxu geratzen da, beste hauek saltzen dituztena jogur greziar moduan, jogur krematxu moduan, oiei esne gaina eta botatzen dizkiet eta olakoak. Aukera bada, nahi izan ezkero, erresa bat, baina ni gehiago gustatzen zait hau eta naturalagoa eta... Azkenean hori aukibidau jogur saltza batek, ez? Krematxu izatea eta testura, putx bat lodixa. Horan, likidu geratzen bagatzu, zigorrak esan dauena, aldozue iragazi, olixuakin bebai, bere testuria emote dotza, eta... maionesa bat inalda jogur batekin, azkenean zuen jogur bat hartzen duzu, esne oinarri batekin, eta olia botatzen juten zate irabietuala, eta maionesa lortuko zenuketen, orduan lodizea badago. Tainiakin bebai oso ondo geratzen da, eta emote dotza holan puntu lodi bat bebai, beraz, aukerak amaigabiak. Jengibrea, 5 centimetro gutxi gora bera, zuritu beti lehengo, gero txikituta, hola, ero nahi izan ezkero birrin gaiuarekin, eta barrura, orduan daukagu kipula zenarioa, hau pixkata erregozi, eta gero gehituko ditugu hemen gure ziazer bat. Eta hemen txe, ez haitxe behilurtu, hori, espezia asko botatzeakin, zaizkenean samosak, egisa da, ez tozula plater oso bat janbier zapore honekin, ez igual fuertegia dela, baizik eta mokadutxo txikitsua di, azkenean saltzakin doi, ez da, aperitibo esala jaten die, beraz, ez zarien ekatuko zapore horreina. Indiara goazela, Indian gaude, alegia, orduan, hau bilatzen du, hori bai. Kurri berdea bebai? Kurria da dama. A ver, Patri, oska joan bi genuzkan. Kurri pasta, berdea eta bestea gorria. Koloreak zerbait esaten zio. Ni espada, duda neukan, banekin honen pikatzen zuela. Eta esan duen, gorria, sartu diotan, puxeta eta sartu eta ora. Eta ondo. Eta zer esan ditu? Ez dit esan, buia indi. Sua atara jatu, Sua ez dakizera atara nor, baina, ostra,
pikatzen zuen. Orduan, bueno, kontutan izan da, gero nik hemen mango saltza bat ingo dut, horrekin hilabereneko osoa. Pikante pixka botako dut, baina kontutan izan da, hemen ere pikantea izango dugula. Eta hori begaldetu ganitzun, ze jatetxe indiarroietan, Patri, hor, beraie badaukate jaki oloan, zuk esan izan duzu, inoiz, beraie galdetzen dizu da, pikantea zenba gustatzen zaizu? Bai, nik hori, indiara soi esenean hori gertatzen da, ez? Esate dut zuela, pikante puntua zenba gustatagatu batetik 10-era, eta zuk esan bizu bat. Zen naiz eta bost esan, da zuretako bost Euskal Herrian esan zeike, da errespetatuko zuen, baina bertako bosta, Indiako bosta, da Euskal Herriko beratzea. Orduan, egisa da, Euskal Herrian galdetzen bozu, hemengoz, jatetxietan eta, bueno, moldatu diela, gure osapaietara, eta bakixela, da zuk ez duten bezu, behitu nire pikante ez jat bape gustatzen, kozineko zuen pikante barik. Baina indian horrek ez dago existitzen. Nik uste dut bai, jogurtzak eta horregatxik zerbitzatzen dituztela, azkenean jogurrak bai leguntzen dago pila bat pikantian, azkenean freskua da, esneki bat da, eta horrek leguntzen dago pila bat pikantian texturia, ez? Orduan, betxu, hori gomendagarri, zigorrekin bidau ondu, mangoakin, limakin, olixo pikante apur batekin, endeike bat, holan, simplea, berakatza, jogurra eta oliba olioa, edo bebai, belaruzaintxuekin ondu, da horrek emangotza bebai, beste puntutxo bat. Baina bai, pikantia, hori zuen esko, bota edo ez? Ni gertatu zitzaidan hori, Bakeira bereren hotel batean lanean egon itzen, euskal sukaldaritza egiten genduen. Sukaldari burua euskalduna zen, Mireia, eta lantalde guztia euskalduna gine. Eta geneukan menu euskalduna, eta txuleta geneukan. Eta ni hasi eran txuleta atatzen nuen, hemen atatzen nuen moduan. Baina beti denak bueltatzen ziren. Gehiago egin da, gehiago egin da. Moten ziren ernegoak, eta azkenean, ikasi nuen jendeak esaten zuen, nahi dute gutxi egin da. Gutxi egin da izango zen gure hemen zarrutik beten ateratzen dizute Holanda esaten zu. Zarra, gehi egin da, horrela. Eta ja ondo egin da eskatzen zizutena. Zapatia. Utzian, gero jun gauza bat egin, utzi gehiago, dutxatu, etorri, gero mikrobilabean sartu, 2 minutu sartu, eta atera. Eta da ere, agian, bueltatzen zen, gehiago egin da nahi zutela. Orduan, hortara ere, gure, beste puntua da. Bueno, azkenean, oitxura kontua da, ez? Eta oitxura, jogurrakin eta daukiena da, Islandian. Bertan, badau, esneki bat eskir deitzen dana, eta, berez ez da jogurta, berez da gaztanbera bat, da gazta fresko bat, daukana 100% proteina, beraz oso proteikoa da, interesgarrixa, kirola dixendako, edozein pertsonan dako. Gantz, gutxi? Pikante asko barrura. Ekipoak esan, ni holan begiratu die bez bat, venga, botaio, barrura. Eta hori, eskirra niri oso interesatzea pensatzen gat, oso goxua, eta azkenian bertan Islandian etxian ikendan gauza bada, ardi pila badaukia, pertsona bakoitzeko 2 ardi dauzan. Orduan, ez niai bebai, nolabait atara dijoka jako, etekin bat, eta aprobetxatzeko ez, bertatik ataratzen dan ez nia, eta horregatik itzen dago da. Gure prozesu berdinak gaztan bera itxeko. Eta textura da oso krematxua, benetan lodi-lodixa, eta azkenian supermerkatutan eta nik azken urtietan ikusi dut, baina ez da, asfaldiko gauza, igual 2-3 urtetan edo. Behianakin, behi esneakin egiten, gero eta gehiago ikusten da, eta badude hemen bezala, zaporeekin, onduak egoten dira eta hori, eta zabaldu dara, eta antzaia, supermerkatu batzuk eta beraien marka atara dute. Beraien marka zuriak, eskirranak. Niri gustatzen gaten, nik eroste ditut. Nik ez da inoz ekusita dauka, eta duda neukar zer zan, baina, sartu nintzen, da erosi ez dut erosi inoz. Hemen gure zerbait ikusi duzu zehituan egin da geratu dira, gero gehitu dio kurria, 2 buelta, eta orain, potoko txitxirio batzuk, bere urre eta guzti, hemen, hartuko ditugu, bota, eta idarrak. Hauek idarrak ere potokoak, eta hauek ere barrura. Ingo dituguna da, hemen daukagun ur guztia lurruntzea bardu. Orduan, utziko hemen, oin, zurgatzen, eta bien bitartean, menda eskukada bat. Hartuko du menda eskukada bat, hori txiki-txiki, eta hau lurrundu bitartean, bertara gehituko du, eta ero, esan dakoa, gure gazta freskoa. Saltza izango da, mango osoa ero erdia, lima sukuarekin.
eta jogurtarekin birrindu, eta ero olioa, esan dako hau da, pipermin olioa. Botako diogu norbera bere gustura, probatzen jun, eta espadigo bota nahi, ez bota, kontutan izan da, hemen, bueno, parranda pixka badaukagula. Bueno. Gure txeko omen da, hemen gure baratzekoa, oraindik badaukagula. Daude batzuk, osto batzuk pixka derreta, baina, bueno, ematen digu gu behar dugun. Eta garbitu dituzu? Bai. Uretatik pasa dituzu? Uretatik pasatu ditu, nahiz eta etxekoak izan, eta guk inungo ongarririk ero ez erabili. Ze badauz, egisa da, elikagai batzuk badauzela ura bide dauenak garbitzeko, menda, belauzantxuak, marrubixak, ez dakit, fruta desberdinak eta, baina beste batzuk, ez dauenak, urik bier, eta batzuk bai kalte itxeotzanak urakin garbitziak. Adibidez, arrautza. No garbitzen duz arrautzak? Bueno, badau igual bateon batek, ez dakit, baserritxik ataratzen da honek arrautzak. Bueno, guk etxean, egia da, izaten dituzte, goroskiak. Lokatzak, goroskiak, egia izan behar, goroskiak izaten dituzte. Pixka garbitu eta, listo, baina uretatik ez. Hori da, garbitxu, baina traputxo batekin, ezetutako traputxo batekin, edo lako broxa batekin edo, azkenean, honen oskola oso porotxua da, eta dauki, geruza bat naturalki daukiena arrautzetan presente, horrek itxeotzala da, babestu, kanpoko bakteriotatik, baina azkenean hori uretatik pasatzen dozunean, geruza hori desagertu itxen da, eta azkenean olako bakterioak eta azkarra hartze ditu. Orduan, arrautzak, tal cual, holaxe, ez da bebier. Perretxiguak eta igual, udazkenean egon zadie perretxiko bilketetan, eta karo, haukitza dituzunean amazazpizazki, eixa da, banan-bananoan traputxo batekin egotia garbitziak, broxakin da holan, nik hor danetatik entzun, nik egisa da, ez duten ez inoiz aurkitzen da, haukitza ditu danean, haukitza ditut 400 gramo, bani biltzen az broxakin da holan traputxo eze batekin. Baina, gero, nik esan zuzan, Instagramen jarri nahi nolako bidixo bat hori itxen, eta muti batek, aien, ez esagera da, nik hartza ditut kiloka eta nik zartza ditut, holan, baineran dana sartu uretan da garbitxu. Ura zurgatzen dute. Segun zer, ez da, teoriak esaten du, ez da komen trapu batekin, eta ero laman batekin, eta hori. Ni barrengorriak txortan azpian garbitzen ditut, gero ondo lehortu eta horrek bai ditut. Besteak onjoak eta beti eskuarekin, trapu batekin eta beti garbitzu izan ditut. Eta oso zikina zer da, azkenean oso zikina ez da izaten hor gainean horre geratu alzaiona, itxatzita, baina bestela, ez dakit. Eta urarekin, ez dagoa, barrengorria bai pasatu izan ditut, eta holan pixkat, baina bestela ez. Menda! Habemos menda! Esaten zuen... Erromatar batek. Erroman esaten zuten, txuria teatzen zanean. Plan zan, ez? Txuriakin da habemos, ez? Bai. Horrela zan. Gero, nik ez dut ezagutzen inobez, zigor nik ezagizuk, joa barrura. Barrura. Bai? Ara gisa garbitzen dagoenik. Neri, existitzen da munduan. A ber, nik... Zozuk, oiasko papar bat erosi da, txorrotan azpitxi pasatu oso? Entzun, oiasko papar hori, ero aragi hori, oskailua irikitzen duzunean desateizu, hombre, zigor, ze moduz semian jaun hartzia. Hori hori da 3 aste izan zan. Azalago gorra, ze jaten duzu 3 aste hostiena oiasko papar bat? Esate bada, baina batzutan oiasko zati bat ero, ez da hotxarra, baina geratu egun batzuk oskailuan eman, eta, orduan, ur azpitik kentzea gaineko geruza usaintzu hori kalterik ez. Eta gero ondo lehortu. Horrela, ero arraiari, esatezu, pena, txarra ez da, baina usai pixka botatzen du. Eta badago jende bat deje hori gustatzen zaiona. Oiaskoarena, jende bati gustatzen zaio pila. Bai. Nik esaute du jendea. Ni petzetan oso desatxe egina. Badau jende bat. Usaina ja puntu hori gustatzen zaiena eta nik laguna ditut hori gustatzen zaio. Nik olakoetan baite dut urare. Baina bestela sekula ez. Ja. Oiasko, naiz, ardu da, txorrotan azpian. Eta gero, txorrotan azpitik sartaira. Olio pilatekin, hori da oberena. Hori da, akelarre bat etxean antolatzen. Txoriena ikusten dagoen egia kosinatzen gixe profesionala dieta ez dago olako gauzarik eingo. Eta gero, azkenengo gauza, ez dala garbitxu bier, hori nik bebaitotzetat logika dala, die honek poltzan eta etorten dien barazkixak eta zera. Fruta esperientzia garbi etorten dien. Baina badazpada, nik danetatik ezagutzu jendia. Horretako armatu zien horre garbitxutakoak, ez garbitzeko etxean norberak, ez? Azkenia. Hori da, nik pentsetago baiet. Aurrekuan justo behitu batzua faltzeko.
letxuga bat hartu nuen hortutik. Bai. Nik ez, Denisek hartu zen. Eta bakitzu, asteburu honetan, behintzat, nire etxeko mikrokliman, egon da holan euritia eta egon da ezetasuna egon da, ez? Hor jardinean. Eta etorri ziren, hiru barraskilo txokin. Eta bestia, jai ama, zenazka barraskiloak, eta hor garbitzen egon zen, txorrotaz pixan letxugia, hauki gauen olako gopor baten, uretan, beratzen denboratxo bat, gero garbitzen da hori, eta baina, zenbazik inkeri daukan letxuga honek, ez Denisek esaten zauen. Eta, karo, eske supermerkatokuak ez dauke hori, etxekua dauke, lokatza eta areia da hor artien da, hor dau, esentzia, karakoltsuak eta... Eta hauek ez dira ia baratzean paketean bertan barruan sartuta ateratzen horrela eta garbituta eta... Ez da, baina zeatara bia surtoinak inta dala da, letxugia, kristoneko surtoina danik, kariño, hola xe. En fin, bueno, lagunok, hemen ikusi duzue ja ura zurrupatu du, gazta gehitu diogu, zua itzaldiko dut, piper beltz pixka bota diot, eta orain, holan, zapalduko ditu pixkat, eta utziko du pixkat epeltzen. Eta, zer ez, saltza egiten jungo gara. Saltza birrindu, da honek bete ez? Eta gero betetze beste. Eta gero laban edo frikitxuta? Laba, bi aukera daude. Ni laba 210 gradutan jarri dut, eta hor, aukera daukagu labean egiteko, ero frigituta. Kusiko du temporan, arabera, Patre. Vale. Edo bixak. Utzi guzu hau pixkat epeldu inbarda, hori bai. Behar dut epela, gero bestela filo horearekin beroa ez da ondo konpontzen. Orduan, hau epeldutakoan, erakutziko zuet, ja mangoa zurituta eukingo dut, eta hor birrindu saltza birrintzeko, eta ontsa bat, zeituen. Lagunok, botan gabe. Aldatu jatzu. Zein? Aldartea. Lantaldeak esan gure lantaldeak asko laguntzen dortan, Eskerrek asko. Lantaldeak orokorrean esan dut. Lankideak bakarrik ez. Barne nao. Bai, lantaldearen barru sartzen zaitut, eta gaina oin, azkenen egin duzun komentari bateatik, argi nintzen barren. Kameratik kanpo, baina. Bai. Bueno, lagunok, hori kanpoan atara dut, gure zapalduta gero, pixkate hotzaenoa esaten daudea, epeldu izaizkiu. Eta hemen mangoa laukitxo eta moztu dut, jogur krematxo, ikusten duzu, gehiago ematen duela olako gazta fresko bat, eta hau da, gau guztia izan dute iragazten, ur pilat, eta ur hori oso goxoa da erateko ero. Bako haulan azido puntuak, ezaten dute gazta hau, nola esan, eskir gazta, islandiarra? Pixkat gozoagoa dela. Jogurra baino, jogurran azido puntu gehiago daukala. Jogurra azido dela. Bai. Igual bai, baina desberdintasuna ez da oso handixa. Ontxe, zigorrek itxen dagoena, dela mangoa, jogurta, lima, estixa gaitzen badugu, berak gatza gaitxu bedau, beraz, ja ez. Baina, egingo bai, Indiako oso errezeta ospetsua, dala mango lasia. Dala mango irabiakia jogurtakin. Baina, guk saltza pikante bihurtuko gatzakin, oliba olioakin da piperminakin. Oliba olio pikantea. Erabat aldatuko dago. Ba, honek, nik nahi izan eskairo, egin alditugu. Zer? Bete alditu hauek, sagar konpota batekin, eta gero saltzako oso hau. Bai. Baina egia da, sagar konpota batekin, egin alditugu sagar konpota batekin betetako samosa batzuk, gozo aldera, eta gero, esan dakoa, guk hemen indugun saltzau, baina Patrek esaten duena, gozo alderain, estiarekin eta hori, eta gero batera zerbitzatu. Orduan, lortuko genuke, postre goxo bat. Saltza, listo. Hemen, filo horea, beti esaten duguna, hau, behin ataratakoan oskaiutik, beti estalita, eta harin erabili, zebestela egiten da, paperra bezala geratzen da. Hori lehortu, azkenean hain fina da, eta hain lehorra, segitxuan ezetasuna galtzen daula da, gogor bihurtzen da. Orduan, tita erabili bida. Hau, lehortu, pixkat, ondo garbitu, toki pixkatein, eta ingo duguna da hemen, lauki luzea moztuko ditugu. Izkinak, hemen nik uste dut, 3 atako ditu dela. Utziko ezazu bat eiken? Eta horita gero tolesturak ez? Eta gero irukiak, Hori da. Hala ba. Berorrena, nik, hemen Patri, izkinak, bai? Ja, bustingo dizkio pixkat, gero itxasteko beto, urarekin. Nahi gozu, hemen daukazu nire brotxa, usten dizut, brotxa. Rekasko. Hemen, ningo duena da,
Poli, erakitu frigituta jango ditugula, Hauek, esan dako, aukera dago, labea 210 gradutan, 15-20 minutuan egin da izango genituzke, eta hor, margotu urarekin da, gero, sesamo pixkat gainetik bota, Hola! Pasainaz? Pasain zara! Ke ba? Bai, hau, pixkatxo bat, ikua da, holan. Eta gero, bueno, irukiak egiten joan behar da. Hori da, bueltemon. Txak. Alaxe. Gutxi gora bera. Bai. Ezkenik txistiakin jarraitzen da. Zeran txistia? Zelan zan? Hori, goze dira, ez beti beteta dauda, gordoan ondo beteta. Egin bide, Zigo, zuri esan errezeta, Ja, baina no egiten ditu erako gauza, nor egon da indian, noren bikotea jungo da indiara, zurea, laguna gutxi guzu hau betetzen. Bikoteak ez duko sinatzen, Ja, baina, bitu, nik tiatzako ditut hemendik. Tak. Bai. Bueno, oraintxe gatoz, hau beteko ditugu, eta ero, frigitu, eta saltza gatillo batean jarri, eta jan. Eta listo. Kalisto, eta ero, brokoli krema. Bueno. 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, eta ondiokan hemendik, beste 11 atara ditugu. Eta gauza bat, filo horea espauz aurkitzen, ze filo horea agian ez da inerrez aurkitzen, supermerkatu batzuetan izaten da, saltzen dute hau empanadiak aipatu dituzulen, ore txiki horiek. Hoiekin ere, hau eta empanadilla era nina aldituzu, Bakizu hor, krisia egondala, ez? Zena? Ze empanadian marka tipikoa. Bai. Sukaldaria. Entzun nuen, ziela aurkitzen, ez? Bai, holako estok arazo bat egon zan, hilabetitan desagertuta egon ziren, da ointxe bueltau diela, jendeak esaten dauia, ez dela errezeta berdina, ez diela inkurruskari geratzen, diela gehiago, empanada honek argentinarrak dira bezala, holan, pisutxu hauak, eta jendia dau, benetan, azarra. Bai, Abitu. Haineken, ni badakit konturatu nintzela, ez da, inoiz supermerkatu batera jo nintzen, da ikusi nituela. Bai. Baina, behiratu berez, eta, aldatu indut errezeta, beste norbait, beste enpresan batek hartuko zuen, ero aldaketak egingo zuen. Bai. Ze gauza. Bueno, gure samosak hemen egindako errezeta da, zuek ikusi duzu, argi eta arrebi nola geratzen den, da hemen dauzkazue, dastatzeko preste. Bueno. Saltza probatu dut, Patri, eta ez dago pikantia, Saltza, eta ondo dago, betegarria, benetan... Hau da, ontxibarria dala dozuna? Betegarria dago, pikante. Vale. Kombinazio hona, zelen desan dugun azkenean, naiz eta barukoa pikante egon, jogurtan olan freskotasunakin, bikain. Itzal geratzen da. Oso ona. Oso goxua. Nik ontxe brokoli krematxo bat, ingot? Puretxo bat. Baina irugiarra dara maales, lasai. Hori bidea eskua burura eramaten da. Eta hori, brokoli krema bat. Aratabe, ikusiot jendeak golan, ez dakit, arritxuta eta... Zeba? Brokolia, barazkiak, ez dakit, beti aspergarrixa dala pentsatzen dago jendeak, baina, esatu da, irugiartxo bat, apurtxo bat, ogitxi gorki batzuk, eta holan, goxu ogoiteko esne gaina. Azkenean ez dala barazki bat olan egostia da birrintzia, hori Bai, hombre, triste inalda, baina ondo ere. Ondo ere, nik ondo. Baina nola? Holaxe. Lehenengo tipula txikitukot eta gurinetan erregosikot gorritu arte. Gero brokolia loretxotan getxo eta zuestitu. Ura da oi asko salda bota, irekin aldi bat eman da 15 minutuan kosinauko. Bitxartean irugiarra txigortuko sartaginean, gero lehortu eta txikitu. Eta brokolia bigun dauenean esne gaina gehitxu, minutu pare baten kosinau eta irabiatu. Krema irugiarta hogi txigorgisekin zerbitzatuko eta jan. Beraz hori, nik egingot erregosi gurinetan, eta bakitzu gurinetan erregosten dugunean, olixoa bebai apurtxo bat botakot zaula. Eta beste ikutua hartzen dute. Bai. Hori beti esaten du, edozein barazki krema iten dugunean. Egin aldala barazkiak dana urarekin estaldita, gehi patata jarri, egosi eta birrindu? Bai, hori egin alda. Baina ez dala kostatzen ezer lehenago pixkat
barazki horiek erregostea olio pixkatekin, ero kasu hondan bezala gurin pixkatekin, eta gero gehitu patata, eta gero, ura behar salda batekin busti eta birrindu, baita. Eta gero horri esneki bat, ero berdin da honek triangulutan doazen gaztatxoak, oso klasiko haundeo dela pureetan, ero esne gaina ero gehitzea, horre beste ikutu bat ematen dio, eta holako barazki krema aspergarri bat, ero normal bat geratzen da pixar, beste ikutu bat, eta ero gainean botatzea, ogi txigorki batzuk baita, edo zer. Espezia batzuk, espezia batzuk beti ondo, etorten diez, azkenen, sapori mototza, belaru zaintxuak, azkenen, grasi xapur bat emotea. Ekiri gustatzen zaizkio, gu, etxen beti izaten ditu, opiltxo hauek hartoanak kurruskari dienak. Bai. Horrek hartu eta krak, gainetik botatzen dizkio, eta horrekin gustatzen zaizkio. Gaina kurruskari, momentuen motata kurruskari geratzen da, eta saporikutu bat ematen diote. Orduan, aukera daukazu, gaina glutenik ez daukate, horre zeliakoendako aukera bada, eta zatik ez. Ondo geratzen dira. Horako gauza gaina, testuran beba interesgarri xa, ez? Zerbait, nik pureak beti izan du. Kremak eta pureak tristeak egitzen zaizkit, hagoan nik zerbait koskain behar dut. Horretik ni enaiz, onartzen dut, enaiz, krema eta pure salea, eta zerbait botatzen bai dut, ogitxi gorki batzuk ero, bajako du, baina bestela etxean nik, esan, aukera nahi hau umentzako barazki krema badao, nik ensalada jaten dut, eta listo. Bai? Eta uniek ez da bezaten, nik bai hori gurot. Baina nik aukeran, jartzen diet hori, egin diadanean purea, agian brokolia labean erreta jaten du nik. Orduan, eurek oso errezuzten diet. Zer nahi duzue? Brokolia labean erreta, brokoli krema. Krema. Orduan, aita txori zuretzako. Aukera beti beraien dako, beste aukera normalean beraiek ere ez duten nahi izaten. Orduan, azkenean, brokolia. Azalorea eta bruselasko asatxoen lehen guztua. Romaneskuaren ama, aita. Anaia, irakurri dozu romaneskoan txistea? Ez? Hor jartzen da, hau? Abai. Erromatar baten eskua. Baina txistea esan, ez da egia? Txistea. Erromako eskua, ez da? Roman eskua niri gustatzen jat, egisa da, politxa dela, ez te digoki... Politxa baina, brokolia be, ez da atzera geratzen horako guk etxean ama badauka. Etxean badaukagu. Ekoizle hundina, Txina, India eta Estatu Batua dira. Baina, hemen Euskal Herrian ondo hasten den zerbait da, lan gutxi ematen duena. Hotza ondo, hotza gustatzen jako, beraz hemen neguan nik aurten jarri dut. Nutrizionalki oso interesgarria dan barazki bat. Hau iaz izan zen. Brokolia, pila bat batean saldu zala, eta izan zen nik enekien zeatik, baina agertu zen Real Madrileko entrenatzaile hitz egiten, ez da izea irabazi zuten. Liga o nik ez du jarraitzen. Zerbait irabazi zuten, partido izango zen Europako Kopa ero. Eta atera zen bere entrenatzailea, beraien sekretua kontatuz. Batek galdetu eta ze likadura ematen dizue. Horako egun berezi baten aurrean beti afaria izan behar du. Pasta, izokina eta brokolia. Eta beti izan bardina? Beti da hori. Bere jokalari guztiei hori. Eta uste dut, urrengo egunean, erotzeko izan zen, hori botan zuen, eta denak soroa moduan, brokolia erostean, ze brokolia gantza, pastarekin hidratosatze dituzu, gero, izokinarekin proteinak eta gantzi interesgarriak, sartzezi, berak esan zuen gaino lan azalpena, eta brokoliak lasaitu iten zaitu, ez? Orduan, lasaitu iten zaitu brokoliak? Bai, hori, lasaigarri moduan. Lasai joango gara orduan? Ez dakit, interesgarria zala, eta hori nutrizionalki oso interesgarria zala, eta, bakizu olako zerbait gertatzen danean, entzuten dute, eta bat baino gehiago jongo zan hor, eta, akabo brokolia, akabo izokina, eta pasta etxean izango zutelako jendiak, baina, ze gauzak. Ez da izango agian jokalariak ona direla eta entrenatzaile moduan ere, agian trebea dala bera, nik esan dizu, futbolezko jarraitzen, eta zerbait ba naiz anti-Madrid. Baina, jendia gustatanako, olako telebizan entzute itxusunean olako gauzak eta, ez? Jendia ez modelo honen elikadura, hau da, sagar hau da, entzala dau jaten zauen, aktore honek seria gura batzen zauen bitartean. Horrekin, talentua hasiko jatzu? Aurpegi horiko jarriko jatzu? Ez, baina, gorputz hori, ez.
hori eta lan, bueno, asko genetikoa daukate, eta bestatu lan asko, lengunean esaten duna, iragarki hauena. Jarri eta tipo bat agertzen da kriston abdomen alakin, da holako gerriko bat, trist iten diola, eta horrekin, bai, honekin hau erabiltzen duenetik, behiratze korputz dauka. Egia da, gailu horiek lagundu iten dutela, eta oso interesgarria direla, elektroestimulatzailea, oso ondo daudela, baina hortaz gain, lanketa hori baino lan pila dimar da gimnasioan korrika, elikadura, oso garrantzitsua hau zaindu behar da, ze batzuk uste dute, jartzen dutela gerrik hori, sofan esertzen dira, gustoko zaioa, txorien ikusten, eta, krispeta jaten dituzten bitartean, erolako gitarteko jaten duten bitartean, baina katxarro hori hor dago, klak. Hora izaten bazan. Bai, baina egia da, zuk hor azpian, koipe geruza horren azpian muskulo batzuk landuta izango dituzula. Baina daude hor azpian nonbait diskutatuta, lotzatuta daudelako. Horrek ez du argaltzen. Egiten duena da, muskuloiek lan einarazi. Hori bai, egia da. Hori bai, mezu bat bidali da, hemen gauz, egin kasu. Bai. Eta zuek egin kasu txorien edi, zehontxe, deskantxutxo bat, txikitxo bat, egin bihau, hemen txegeratuko gara, irugiarra alde batetik aputxo bat txigortzen, gero txigortzen danean, engo ugeixa usatitu, zati txikitxetan, eta hau egin bihau, hogeita 5 minutu ez, 15, patateik ez dauka, beraz, 15 minutu, egozten ontxe tapa jarriko, eta egozten danean, honekin birrindu, honekin zerbitzatu, eta hogei txigorri batzukin. No, bitxu. Abia, erdi irabiatuta daukagula, ontsi, esnegaina botakotzau 200 mililitro. Vale. Eta horrek eman gotza, beste krematasun puntu bat. Krematasuna alda, patata batekin gehitu, edo olako esneki batekin. Zapaurea baita, esnegaina bakarrik hori da, ez da bakarrik krema puntu ero izatea. Esnegainak zaporea ere ematen dira, nabaritzen da, lehundu ikendu, brokolia, batzuei agian zapore, fuertea da, ez? Eta usainarekin ez daukaz ikusirik, baina hor, esnegainak eitzen badiogu, lehundu iten du zapore hori. Pixka samosetan pikantean egin duena jogurrak, kasutan zaporeari ere pixka lehundu iten du, eta hoxe. Hori, hau, berotzen utziko eta behitu, moztuko apurtxo bat, irugiarra apurtxo bat. Bai. Hori gainetik botatzeko gero, ez? Bai. Hori perexila bestela baita, ez? Nahi bezan, alese komentatu dela, hemen perexil pixkat ere ondo geratuko litzaioke, ero... Bai, barazki jaliak izaten bazare, hemen aldozu egitxu, hori, ogitxi gorki batzuk, aldozu arrautze gozi bat, holan, barrengorri batzuk, plantxan egin ja. Ero krema bera bakarrik. Krema bera bakarrik. Nina zure semia bezala, beti guztetan zehor zolan, ez dakit harto pilak, zerbait behar. Ni ogitxi gorkien fanzanaz, Bai. Bai, gustatzen dut. Ni ogitxi gorkiena, baina gaina, gustatzen zizkit, labean erretakoak ez. Ni naiz frigitutak. Labean zeinek itxitu ogitxi gorkia baina? Jendeak iten ditu, air fryerrean ero batek baino gehiago egingo du. Ez? Ziur baiet. Fryer famatu horretan, seguro pilat egingo dutela. Nietzako ez da berdina. Aukeran, frigitu behar da. Frigituta, bai, olio pila zurgatzen du nahi duzuna. Zantzazuen nahi duzuna, baina, krema bajaten ari garela, orduan, hori da. Pixkat, kalterik ez. Hori da. Eta nik beti, oliba purtxo bat. Vale. Holan, gainetik. Beraz, olaxe, batzutan itxitxugu ostireletan, ez, elkarbanatzeko errezetak. Hau izan aldala baita ere? Bai, izan leike, baina hau gehiago da, nire ustez, hastien zira faltzeko. Baitu, gaur jarirako ideia politxa. Brokoli, krema. Hala ba. Deli? Iturretan. Beraten dugu zer. Izkinetatik atzen bazu hotza bada. Ja, hori betiko trukoak orain funtzionatzen du. Horra. Bakitetzara krema salia baina. Bai. Ez da txarra. Bueno, ez. Hori ezin da esan, ez da txarra. Ez, goxua da. Goxua da, benetan. Baina zuri sartzen ez gustatzen olako platerak eta. Nik neuretzako ez ditu prestatzen, ero nik ez nuk eskatuko toki batean, baina oso hona dago, eta ero jaten ditut, eta gazten eta
Baina aukeran, kremak, itxaski kremak gehiago. Amigo. Bueno, nahiko berezian ez, bale, onartzen. Ez bani krema salianaz, eta benetan oso goxua daula. Bixar, eguaztena, betiko errezetak, errezta klasikoak. Nik ingot, itxaso mendi errezta bat. Ni klasiko handi bat. Baratza eta ikuilua. Horrutziko dut. Gure gozu jakitez edan, Bixar piztu telebista, ama bixak eta piku. Hemen izango gara, piztu txoriene. Ale, agur.